Kaixo, anekdota bat kontatuko dizuet. Zuek gehienok ezagutuko zenuten Begoña Etxebarria, bai? Eta gogoratuko zarete nola hil ondoren egin genion omenalditxo bat hor, Amara. Amaiur parkean. Omenaldia egiteko kontu horrekin, elkartu ginen, bera ibiltzen zen erakunde diferentetako ordezkariekin. Bera, ezagutu zenutenok badakizue, mugitzen zela euskararen munduan, batez ere, eta baita ezker abertzalearen munduan ere, eta baita ere, esan behar da, mendizale zenez, mendizale elkartean ere. Bien, kontua da, elkartu ginenean, talde diferenteak, berari omenaldia hori egiteko, talde bateko esan zuten, joango zen ordezkaria, izbatzuk egitera joango zen, erdalduna joango zela. Eta, bueno, han geunden eta batzuk esan genio, euskalduna izatea egokiagoa zela, ezagututa bera, eta bera ikusita jakinda oso euskaltzalea zela, euskeraz egokiagoa zela. Kontua da, persona erderaz egin behar zuen persona horrek, ekitaldia iritsi zen egunean, euskeraz egin zuela. Alegia, soposatzen zen, euskeraz etzekiela eta etzuela egingo, baina kertatu zen miraria. Eta mirari hori da, Begoña Etxebarriak egindago lehenengo miraria, badakizue, hiru mirari egitea iristen denean, santo edo santa egiten duela Eliza Katolikoak. Honek bat egin zuen. Horixe nahi dut kontatu. Besterik ez.